kontua da, asko sortzen dela herri hontan, eta gutxi erakusten dela. Orduan dago, nire iritzea da, Bai. Nik uste diru publiko asko dagoela produkziorako bideratuta eta oso gutxi exhibiziorako. Eta orduan jendeak badu, denek ere ez, baina, dago... Badago produkziorako espazioa. Modua eta aukera produzitzeko, ikuskizunak sortzeko, eta gero gehienak geratzen dira 2, 3, 4, 5 boloinda, eta jende gutxik ikusita. Baina nik uste hori datorrela mentalidade batetik. Produktua ateratzea, eta ez benetan kultura edo jendearen elikadura espirituala sustatzeko borondatetik. Hori ez dagoena da.